Bizkaiko Foru Aldundiak Bilbon egingo du Bizkaiko emakume elkarteen 10. azoka. Deialdia maiatzaren 30 eta 31 izango da Bilboko Areatzan. Aurreko azoketako ibilbidari jarraituz, oraingo honetan programazioa gai orokor baten inguruan izango da, baina emakumezkoen ikuspuntutik aztertuta, gai orokor hori kirola da. Kasu honetan, aurreko edizioetan bezala, eskaintzen diren konferentzien eta eztabaiden bitartez, emakumezkoek bizi duten gizarte errealitate ezagutu ahal izango dugu eta hurbildu ahal izango gara elkarteen ohiko lanera. Inaugurazio ekitaldian Bizkaiko Aldun Nagusiak Jose Luis Bilbaok elkarteen partaidetza eskertu nahi izan du eta animatu ditu bi egun hauetan aukera aprobetxatzera berdintasunezko etorkizun baterantz abiatzeko moduari buruz hausnartu ahal izateko. Izan ere, maiatzaren 30 eta 31 Foru Erakundeak emakume elkarteen azokaren 10. edizioa bideratu du Bizkaiko elkarte guztiak batuz. Horien barruan, andre eta gizonezkoen berdintasunerako foroen 86 elkarteak daude. Horiek guztira 30.000 emakumezko baino gehiago ordezkatzen dituzte.